esperoz genuen azkeneko etapa, bazirudien etapa oso lasai izango zela, sailkapen nagusia bakarrik Zaldizuri honen maldagoran erabakiko zela, baina ez, hasieratik estutasunean, larri bilizarete momentu batzuetan, lasterketa nahiko hautsi da, lehenengo kilometrotatik, eta hor ikusi dugu, lasterketa ez zela hain lasai izango. Bai, nahiko zaila izan da, hasieratik haizea oso gogor zegoen eta oso azkar joan gara, eta bueno, saiatu gara Hektorri segundo bat kentzen hemen helmugan, baina ezin izan dugu. Ze valorazio, Gipuzkoako Iruñarreko itzulian ostean, maila oso ona eman da, baina Hektorren atzean beti. Bai, valorazioa oso ona, bere atzean egotea oso pozik nago, eta bueno, ezin izan da, baina bueno, nahiko pozik. Denboraldi valorazio bikaina, beraz, orain arte, behintzat? Bai, orain arte oso bikaina, oso pozik, eta oraindik geratzen zaigu denboraldia eta ikusiko dugu. Horren azken 2 hilabeteak izango dira, supongo disfrutatzera batez ere, dana egin da dakasunen, orain disfrutatzen ikusiko zaitugu. Bai, hori da, taldearekin disfrutatzera eta gauzak ongi egitera. Zorionak, Eger. Eskerrik asko.